Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ahaztu zoriontasunaren eguna, ahaztu saioaren urteurrena. Gaur urteko egunik garrantzitsuena da. Gaur urtarriak 16, kroketaren nazioarteko eguna da. Egia esan ezin dizugu kontatu noizkoak diren kroketak. Batzuek diote Luis XIV gorteko sukaldariaren ideia izan zela, 1619 eta beste batzuk Monsieur Escoffier sukaldaritza klasikoaren sortzaileari egozten diote asmakizuna, 1888an. Dena dela inork ez du zalantzan jartzen, kroketa frantsesa dela. Ez dago kroketa bezalakorik. Zure urtebetetzea da? Kroketak ospatzeko. Triste zaude? Kroketak eguna alaitzeko. Haserre zaude? Kroketak baretzeko. 2 orduko irratsaio bat egin behar duzu zuzenean Inigorekin. Kroketa merezi duzulako. Aizu. Goiuri da saio honetako kroketa zale ofiziala, beraz. Goiuri, kroketak debekatuko balituzte, zer egingo zenuke? Manifestazioa, free kroketak, free kroketak. Antzeko zerbait egin zuten Estatu Batuarren lege lehorra ezarri zietenean. Gaurko egunez, 1919ko urtarrilaren 16an lege lehorra deiturikoa berretsi zuten Amerikako Estatu Batuetan. Debekatu egin zuten alkoholdun edariak produzitzea, salerostea eta garraiatzea. Hala ere, herritarren artean alkoholdun edarien eskaria handia zen, eta horrek merkatu beltzaren sorrera ere egin zuen, eta adibidez Al Capone bezalako mafiako buruak aberastu egin ziren. Baina 1929an depresio handia hasi zen, lanak urriak ziren, dirua esu zegoen, Eta 32ko maiatzaren 14ean, Jimmy Walker, New Yorkeko alkate eta showman ospetsuak Beer for Taxation martxa gidatu zuen eta We Want Beer izeneko desfilea egin zen hiriko kaleetan. Garaiko egunkariek diote 1.000 pertsona inguru garagardoaren ganako maitasunaren gatik elkartu zirela. Esaten dute manifestazio hau inflexio puntu izan zela mugarria, legea bertan bera usteko. Zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen. Garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan esnatuko bagina biak. Badakizue Beatles taldean oinarritutako garagardo mota asko daudela. Strawberry Fields Lager, Beatles Beer, entzun hau, The Beatles. Opa! Eta zagatik dio da nau, gaur kroketaren eguna izateaz gain, The Beatles taldearen nazioarteko eguna ere badelako. Urtarriaren 16a aukeratu zuten Cavern Clubaren inaugurazio eguna delako. Eta zer da Cavern Club? John Lennonek, Paul McCartney, George Harrisonek eta Ringo Starrek debuta egin zuten lekua. Ez dakit Cavern Clubeko kroketak goxoak diren ala ez, baina tabernak arrakasta duela ezin ukato. Queen, The Rolling Stone, The Yardbirds, The Kings, Elton John edo The Who bezalako taldeek bertan jo dute. I say it's alright. Darling, it's been a long, cold, lonely winter. Darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun. Here comes the sun. I say it's alright.
Eta hemen lotura The Beatlesen Let It Be diskoko ekoizlea Phil Spector gaurko egunez hil zelako. Estatubatuar musikari ekoizle, musikari eta abesti egile izan zen Spector, agian pop musikaren historian eragin handiena izan duen pertsona, 1960ko hamarkadan The Ronettes, The Crystals eta Ike and Tina Turnerrentzat abestiak idatzi zituen. Eta esan bezala The Beatlesen Let It Be diskoa ekoitzi zuen, baita John Lennon, George Harrison, Leonard Cohen eta Ramonesen diskoak ere, baina omenaldirik ez Phil Spectorrentzat. Talentu duna izango zen bai, baina bere bizitzako azken 12 urteak kartzelan eman zituen. Izan ere 2003an Lana Clark aktoreari ahoan tiro bat jo eta hil egin zen. Akusazioak aurkezutako frogen arabera Spectorrek 5 emakume mehatxatu zituen pistola batekin. 70ko hamarkadatik. 5 kasuetan Spectorrek sexu harremanak nahi zituen, baina emakumeek uko egin zuten. Ez da. Si me matan cuando me encuentren, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños que como todas crecí. Orduan beste musikari bat aipatuko dugu. Lin-Manuel Miranda, gaurko egunez jaio zen estatubatuar musikagilea, idazlea, antzerkigilea, raperoa eta aktorea. In the Heights eta Hamilton Broadwayko musikalak sortzagatik da ezaguna bereziki. Disney etxearen Moana animaziozko filmaren soinu banda sortu zuen eta Mary Poppins Returns filmean antzestu zuen, besteak beste Pulitzer saria, Kennedy Center Honors, 3 Grammy, Emmy bat eta 3 Tony eskuratu ditu. Egotetik oso gertu da, gogoan duzu zer den egota? Bai. Bai, egota da sarien saria, Emmya, Grammya, Oscar eta Tonya lortzen duzu egota. Oso jende gutxik dauka eta Lin-Manuel Mirandari bakarra falta zaio Oskarra. Izendapenak ala ere, behin baino gehiagotan lortu ditu, adibidez, Encantorengatik. It was my wedding day. We were getting ready and there wasn't a cloud in the sky. Thunder walks in with a mischievous grin. You're telling this story or am I? I'm sorry, mi vida go on. Bruno says it looks like rain. Where's the guitar? In doing so he floats. Eta eguneko bitxikeria. Gaurko egunez 2005an Adriana Iliescu 76 urteko emakume errumaniarrak ume bat izan zuen. Horrela historian ume bat izan duen emakumerik zaharrena bilakatu zen. Bai, baina urte bete beranduago erregorrak kendu zioten. Carmen Busada de Lara Andaluziarrak 67 urterekin bikiak izan zituen. Kasuak oihartzun handia izan zuen, bereziki Carmen 69 urterekin hiltzelako umeek 2 urte terdi zituztenean. Omen dago Indian beste emakume bat, Omkari Panguar 70 urterekin bikiak izan zituena, baina esaten dute bere adina ez dagoela dokumentatuta. Ai, ama. Gracia y el salero zurean 11 kontzertu zurekin eta orain malko eta irriak gaur ez zaitu alboan distantzian eta ezinen dizu. Horrelako bitxikeriak alde batera utzita, gauza askoz serioagoak landu behar ditugu gaurko saioan. Hilbeltza novela beltzaren astea izango dugu izpide. Gero amets gaiztuak badituzue, gu ez gara erantzule egiten. Izarne Oiartzabal Santizo etorriko da kafe hutsa hartzera gurekin. Bilboko La Fundizioneko Borja Ruizekin ariko gara, Palestinaren inguruko ziklo berezia hasiko dute bihar eta xedetasun guztiak ezagutu nahi ditugu. Unai Elordik errealitate virtualeko kasko batzuk ekarriko dizkigula esan du, hori bai, divertigarria. Ea, ez garen zorabiatzen batez ere zu, Juri. Eta agenda astebururako plan proposamen ugari ditugu. Ba, entzuleok martxoak 16 ditu gaur, eta ostirala da, gora kroketak ongietorri guztiok bigarren kafera. Naiz irratian zarete.
zuekin jaun Andreok eta espaldiko partez eskuz eskuko honetan Goiuri ezei zarandia, egunon. Kaixo. Hemendik musu bat, oiana maritorena gehen berik, otxaua, norbait sartu da gauean eta ahotsa lapurtu dio. Ahotsaren lapurra. Ahotsaren lapurra. Ai, ama. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1108 du goizak 10 eta 18 segundu, barkatu eta 18 minutu oraintxe bertan ikusten ari nintzen 2 segundu falta zirela justu minutuak jotzeko, baina horren bai urtarriak 16 ditugu hemen, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, baina bidelagun mordoa izango dugu, 2 ordu hauetan gurekin kafe hartzeko prest. Ongietor bigarren kafera, bai, naiz irratian zarete, bai. Uxuek erejetaren igandea kantuarekin abiatuko dugu gaurkoan, naiz eta ostirala den, ostirala igual bada, ez dakit, igandearen antipoda? Ostirala da igandaren antipoda, ez dakit. Baifari begiratuko bagenio, ez? Osteguna da. Osteguna da igandearen antipoda? Bai. Bai, nago ziur, Ez dakit, ba? Garbi ikusten. Bueno, Uxuek erejetaren kantu jarri dugu, gure txatean Gorkak ere esan digulako, egunon, kroketon, ni gaur kroketa jatera joango naiz, Uxuek erejetarekin gaur elkarrezketa egingo dio dalako, haizu eskuminak eman, Uxueri eta musuak bigarren kafeko lagunen partez, eta esan gaur goizean, haren kantu honekin, eta Janire Arantzabea hotxean duela, abiatu dugula bigarren kafea. Minutuak segundutan, errazbiak atzen dira. Hemen kontuak eta kontuak ez da, astebururako zer plan, ni gutxi etxera gauzak eraman eta gauzak erosi. Gutxi iruditzen zaizu hori, Gorka? Bueno, Gorka mudantza giroan dabil eta hori ere nabari da. Konturatzerako gaua iritsiko zaizu, goizan hasiko zara gauzak eramaten eta gauzak erosten eta konturatzerako lotarako ordua. Gutxi falta da Tolosako Dianarako. Gutxi, ezain gutxi. Gutxi. Ilabete bat justu? Bai. Ez, igandea 15. Gaur 16 da. Bai, ia bete zehatz bat, otsaiaren 15ean izango da Diana, baina Tolosako inauteriak osteguna 12an hasiko dira, ostegun gizenean, Baina, bai, Dianarako, bai, bete justu. Dantzan 25 bat jarri digute. Ez dakit nik, puntuazio hau, segituan aurkeztuko dizu gure gaurko lehen gonbidatua, eta kafe hutsaren gaurko protagonista, bera dantzaria da, eta niri lotxa pixkat ematen dite, hemen alako puntuazioa jasotzen egotea. Egin dugu nahiko sinkronizatuta, hori egia da. 1106 saio eta gero, pausoak bere tokien egiten ditugu. Gero ja, ez dakit, igual, nik ez dut... xarma puntua faltaute zaion gure mugitzeko moduari, baina. Bai? Ez dakit. Nik ez nuke hori izango. Bueno, kasualitate Uxuek erejeta eta un irratian iganden, bira, hori izango da, gaur entrevista grabatuko du Gorkak igandean emititzeko. Ederki. Goiuri maite duten tarteari egin bar diogu leku. Bai, eta sentitzen dut, baina... Ez dagoaz maite dutik? Bai, badaukat. Baina eza, maite dut eza. Ez, maite duta. Zergatik sentitzen duzu? Kroketak.
Maleruski kroketarik ez dugu oraindik. Ez dugu, eta aipatu behar ditut kroketak. Esan dugu gaur urtarriaren 16 kroketaren nazioarteko eguna dela, eta niri kroketak baino gehiago, ez dago ezer munduan, kroketa batek baino zoriontsuago egiten hauena. Eta kontatu nahi nizuen, gaur nire maite dute eskenin nahi diedala kroketei, ze kroketekin ditudan oroitzapen guztiak onak dira gainera. Gogoan dut oso txikian nintzenean eta familiaren baserrian bazkaria egin behar genuenean, hortxe izaten nintzela beti zai ea izeba kontxik edo izeba pilarrek kroketak ekarriko zituzten, eta beti zen, ez dakit, aurreko unen urduritasun hori, beti kroketarik egongo, badago kroketarik, kroketak badaude kroketak, eta beti kroketen zai, eta oroitzapen politiak dauzkat, ze gero mai gaineran kroketak agertzen ziren, eta nik esaten nuen, kroketak ze honak. Gerora ere, joan izenean, ez dakit, beste herri batzuk bisitatzera, eta tabernetara joan, eta lagunen batek esaten didanean, ez dakit, lekitiroa joten zarenean, joan taberna ontara zehango kroketa goxoak dira. Ni ara joaten naiz kroketak dastatzera, nire turismoa oinarritzen da, kroketismoan, eta hori ere oso gustuko dut, eta egia esan, zoriontasuna ematen didate kroketek, goxoak daude, jateko errazak dira, ez dira bereziki garestiak, aukera ematen didate tabernariak ezagutzeko, jatetxeak ezagutzeko, jendearekin elkarbanatzen dut maitasuna, jende askori gustatzen zaizkio kroketak noski, kroketak jatea da une goxo bat elkarbanatzea lagunekin, inigo kroketak dira nire bizitzaren oinarria. Bai, garbi geratu zait, eta hainbeste urte zu aguantatzen ibilita gero hori jakin ere badakit. Beraz, esaidazu zuen herrietan, nora joan behar dudan kroketak jatera, ez? Ni jakin nahi dut, ze leku askotan egon naiz, baina ez dakit. Hernanin ez dakit nun dauden kroketari goxoenak, eta Tuteran ez dakit nun dauden kroketari goxoenak. Ez da nik ere. Eta Getxon ez dakit nun dauden kroketari goxoenak. Bai, goiuri, eta horrela, berreun euskal udalerri esan zenitzak eta ez duzu jakingo. Ez, baina asko badakizkit, eta izen batzuk aipatu nahi nituen, hango entzuleak balin baditugu, Mentxe, horeretakoak bazarete, horeretan Arkaitza tabernan. Ados. Esaten dute txatean. Ez ditut probatu, joan behar dut. Gorkari deiatzen hemen Hernanin, egongo da Hernanin ere kroketa ona jartzen dituen tokirik. Bueno, ni banago goiuri alare de pixkat tematuta, eta gero eta kapritxo handiago daukat, iruko xuxiko ez da kroketa, eta ez dut topatzen izena, baina lupia eta hola tiradito moduko bat eta kimchi pixka daraman kroketa berezi horrekin. Ez izenarekin gogoratzen? Eda krokemaki edo horrelako zerbait, ez? Ez, beste izen badauka. Durangoko entzuleok, mesede, zuek, Durango eta Durangoko kaketzaretena, baina iruko xuxira joango zineten eta jarriko zizuen dastatzeko horrelako kroketa bat, kimchi oinarri pixka daukana, eta lupia ere badaramana, esango nuke lupia dela. Nik lenguan hori epatu genuenetik, nahiko tematuta nago kroketa horrekin. Igual joango naiz, ara. Aizue jarria zue, horrelako amar. Ados. Baina, gaur guk kroketa, aizue ari garen esaten horeretan, egongo da, Durangon kroketa tradizionala jateko tokirik, nik ez dakit non den, baina kroketa asiar moduko hau oso berezia da behintzat. Eta Tolosara bazatozte, nik esango nuke, egoki taberna dela, kroketarik onena duena. Gu behintzat, ara joango gara gaur, kroketaren mundu eguna ospatzera. Eta nire maite duta, nire maite duta izango da atzoko kontzertuaren ingurukoa, nago bastante nagiak kentzeko beharrarekin, ze berandu etxeratu nintzen, Iruñan jonuen atzoariako lagunekin, aipatu nuen, euren pianistak Iñaki Ortegoke ezintzuela, eta haren ordez joan nintzen ura ordezkatzera. Politak dira ordezko kontzertuak, ze kokatzen zara bapatean, Niketa izena du. Niketa. Nigiri kroketa. Hori da. Niketa. Eskerrik asko. No. Durangoko lagun batek idatzi dugu. Bai? Entzule batek. Ze ona. Hori, maite dudala horrelako ordezkapen kontzertu hauek nun sartzen zaren bapatean zure ohiko musika talde edo taldeetatik kanpo, beste giro batzutan,
batean deskubritzen duzu Iruñan Indar aretoa, gero ni konturatu nintzen duela urte asko Indaran egondakoan nintzela kontzertu bat ikusten, baina bestela nintzen anibilitakoa. Beste talde batzuekin hartu harreman horiek eta bestelakoak, eta egia esan, nire maite duta, bai, horrelako, ez da egit, pixka zure konfort egoera arruntetatik ateratzen zarenean, beste jende batekin jotzera eta repertorio berriak egitera, eta beti da aberasgarria. Esan bar dut, 0 kilometro musika sustatzeko ekitaldi bat antolatu zuela Notizias taldeak, eta Notizias taldea osatzen dute tartean Deiak, tartean Notizias de Navarrak, eta tartean Notizias de Gipuzkoa egunkariek. Maite dute zada, ekitaldi horren aurkezpenean zegidela hitz bat edo bi euskera zentzun ote ziren, eta Iruñan ginela, pixkate, arraro somatu nuen, eskerrak, Marina Landak behintzat aria taldearen aurkezpena eta kantuen aurkezpenak berak euskeraz egin zituela, eta horrek eman ziola, nolabait ekitaldiari Euskal Herrian ginela pentsatzeko aitzakiaren bat, baina uste dut antolakuntzaren aldetik hori nahiko eskase egontzela. Gauzak horrela entzuleo, goizeko 10:28 ditugu, eta gaurko abiatu beharko dugu, Goiuri. Bai? Eta gure gonbidatuari galdetu beharko dizkigu gure bi galdera mitikoak. Ui. Segituan aurkeztuko dizuegu entzuleok, Izarne Oiartzabal, gure kafe hutsa tartean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Des nuits blanches à rechercher le sens. À quoi sert de briller, être une étoile filante si le ciel désolé me regarde brûlante. On n'a plus rien à dire quand on est épuisé. Tous les mots qui hantaient ma tête tournent troublante. Je suis désorientée, déshabillée, tremblante. Je ne sais plus. Izarne Oiartzabal Santiso, Ondarroa, dantzaria. Txikitan dantza klasikoa ikasi zuen Ondarroan bertan, eta ondoren hainbat dantza estilotan trebatu da. Flamenkoan, Madril eta Sevillan, eta garaikidean Leioa eta Madrilen besteak beste. Bertako Unibertsitate Politeknikoan arkitektura ikasketak burutu zituen, eta han amaitu ondoren arte eszeniko garaikideen inguruko hainbat sorkuntza laborategitan parte hartu zuen 2018 eta 2019 urteetan, Moblab, La Casa Encendida, eta Late, Media Lab Prado. 2008 urtean Euskal Herrira bueltatu zen, eta musika esperimentalaren baitan diharduten artistekin lanean hasi da, mugimendu eta soinuaren uztarketa eginez, ala nola Miguel Ángel García, Ibon RG edo Garazi Nabasekin. Bere ibilbidean hemen estatun naiz nazioartean aritzeko aukera izan du, Bilbo, Madril, Oporto, azken honen herrialdean Portugalen elkarlaneko sorkuntza baten murgilduta dabil hilabete hauetan, Fantasmatan. Eusko Jaurlaritzaren dantza bilaka egitasmoan hautatua izan zen ensaio de forma lanarekin 2023an, zeinetan konexio intimoa bilatu nahi zuen entzuten denaren eta gorputzaren artean. 2024tik aintzira arte eszenikoen kolektiboko kide da Garazi Gorostiaga soinu artistarekin batera. Soinutik, gorputzetik, espaziotik eta haren implikazio sozial, politiko eta kulturaletatik abiatuta, mendebaldeko gizarteari dagozkion gaiak ikertzen ditu. Iluntasuna aztertzen ari dira artistak, euren hitzetan iluntasuna beharrezkoa baita, sekretuak, intimitateak, isilpekotasunak edo antzekoak agertu ahal izateko. Sekretu edo intimitate horiek azaltzeko ez diegu eskatuko gaur hemen, baina saiatuko gara bere lana eta barne hori ezagutzen. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Izarne Oiartzabal Santiso, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, lehenik eta behin zer moduz zaude? Ederki gabiltza, bai. Ados, hori horrela izan da, nolabait arte eszeniko giroan murgildu aurretik, Goiurik bi galdera egingo dizkizu, eta horietako bat aukeratu behar duzu, gaurko tarte hau abiatzeko. Hori da, lehenengo galdera da Izarne orain, etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut.
Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, gero, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, eta bigarrena, zailagoa agian. Nola irudikatzen duzu, edo nola gustatuko litzaizuke behintzat, izatea zure hileta, zure funerala? Esan bezala, bietatik bakarra erantzun behar duzu, konformatzen gara horrela. Ai, ez dakit, eske hileta... A ber, hileta agian errazago egiten zait. Begira. Bai. Gustatuko litzaidake simpleki errea izatea eta sin más, jai bat egitea, ospatzea nire hiletara datozenek nire bizitza ospatzea eta listo. Oso ondo. Apuntatzen dugu, uste dut Euskal Herrian, mentxe gure Star Systemean, festa ugari antolatu beharko ditugula, ze gonbidatu asko aipatzen diguzue festa giro hori eta etzai goaztuko. Bai, bada ziurrenik garaia paradigma aldaketa bat egiteko, agurtzeko modu horretan, eta eriotza bera ulertzeko moduan, baina tira, sakontasun horiek beste baterak utziko ditugu, baina Izarneri bai galdetu behar diogu. Izarne ipatu dugu klasikoan hasi zinela, bide batez, aitortuko diogu, Oiana Maritorenak genbe lankideari, egindako ikerketa lana, eta zu aurkezteko sarrera honen idazkera, eta nolabait, zuganako hurbilketa hori guztia, eta horre aipatu dugu nola, klasikotik hasi zinen, flamenkoan ere aritu zaren, gaur egun, bestelako, ez dakite, analizi, espazio, gorpuzkera, esan daiteke, estilo oso anitzetan murgildu zarela, naiz eta oinarria, hasiera, klasikoa bera izan zen, ez? Bai, hala da, bai. Azkenean, egia esan, ni dantzaria naiz, eta uste dut, bizitzan zehar, dantza egiteko aukera zein izan den, hori aprobetxatu dudala, eta hortik pixkat, aparte nire interesak ere bai, disiplina horietarantz, baina berez izan da pixkat, badago beste alde konjuntural bat bai, ez? Nola, derrepente badaukadan, herrian zegoen baleteko dantza eskola, eta gero, euskal dantzak ere bai, eta ni baletean sartu nintzen, eta horra aritu nintzen nahiko intenso. Aizu aipatu dugu. Barkatu, ez nik joan esatera, simplemente, gero Madrilera joan nintzenean arkitektura ikasketak egitera, han beste panorama batzuk aurkitu nituela, eta horietan murgildu nintzela. Arkitektura aipatu duzu, eta denera aipatu dugu, ez gaur egun soinutik, gorputzetik, espaziotik, honen implikazio soziopolitiko, kulturaletik, arkitekturak pixua izan du egun gauzatzen ari zaren, edo zure dantza ibilbideak hartu duen joera honetan Izarne? Nik uste dut arkitekturaren, arkitekturak utzi didan, nola esaten da, huella, impresua, pixkat subkonzienteagoa dela, nahi dut esan, operatzen du, nik badakit nire pentsamenduak horrekin lotuta operatzen duela, baina ez dut modu esplizitu batean egiten, bilatzen. Badago ariketa bat, pentsamendun eta zorkuntzan egiten dudana nahi gabe, dena bai espazioaren ulermena eta baita zoom in eta zoom out egiteko gimnasia hori. Eta aldiz, soinuaren garrantzi hortaz, esango dugu nolabait, musika normatibotik aratagoko bide horietan, musika esperimentalerako joera horietan, nondik nora murgiltzen zara, ze badira urte batzuk dagoeneko, pixkat Euskal Herrira bueltan edo azten zarela gira hauetan, ez? Nondik nora zer nahi oso esan? Zerk eramaten zaituen nola, bai? Bai, ez, baina batez ere zerk eramaten zaituen esparru horietara, bai? Bai, a ber, nire, ezke hau pixkat flamenkotik dator, A ber, ni dantzan, egia esan, gehien
koreografiatik urruntzen hasi nintzen koreografiaren zentzutik eta improvisazioran hortara interesa piztu zitzaidan duela urte asko, ja Madrilen nengoenean, eta hortan ikusten nuena zen, bai jazz musikan eta bai flamenkoan, ematen zela dialogo hori, elkarrizketa hori, non entzumena bata bestea entzuten den, eta bakoitzak bere partea jartzen duen, eta ez dagoen nola finkatutako zeo zer, ez? Eta orduan horrazi nintzen flamenkorantz ere interesa izaten, eta claro, flamenkoan ikusten nuen hori bai zela eremu bat non musika eta dantzak interaktuatzen duten eta elkarrizketan dauden, ez? Eta, hortik abiatuta, gero azkenean musika esperimentalean izan da, hori praktikan jartzeko aurkitu dudan eremua, gunea eta artistak. Hor, ibilbide horietan, lehen aipatu dugu, ez, estilo aniztasun hori, inoiz sentitu duzu, aniztasun horrek nolabait estilo bakoitzaren sakontasunetik urruntzen zintuela, edo nolabait aniztasun hori ere indargune dela sentitu duzu, hori izaten direla, ez, barne borrokak, pixkate, ez dakit, estiloen zurruntasunetik ies egiterakoan, bai dantzan eta baita bestelako, ez, arteen edo kulturaren esparruetan, nola bizi duzu aniztasun hori edo sortute dizu buruko minik batzutan, hain zurruntasunetik ez aritze horrek izarne? Ez, buruko minik ez egia esan, oso modu librean jasotzen dut egiten dudan lana eta jasotzen dudan formakuntza ere bai. Azkenean disiplina horiek momentu haietan nituen eta orain dauzkadan galderak erantzuteko izan ditudan aukerak izan dira, galdera horiei erantzuteko, eta azkenean nire ahotsa eta galdera horiei erantzunez, nire ahotsaren aurkikuntza horretan lagundu didaten etapak izan dira. Orduan, azkenean bakoitzetik aspekturen bat gehiago jorratu izan dut eta hori janirekin daramat, ez? Lehen aipatu duguen saio de forma lana bera ere izarne, esango nuke 2023 urtean kokatzen gaituela, dantzan bilakan parte hartzeko aukera hori izan zenuela. Zer suposatu zuen horrek? Ze pixu izan zuen honek? Alde batetik eman zidan aukera oso proposamen esperimental bat aurrera eramateko eta plazaratzeko eta probatzeko. Eta ikustea nola hemen Euskal Herrian badagoela arte eszenikoetan ere esperimentaziorako espazioa izan zen oso pozgarria. Eta bestetik baita nire lehendabiziko bakarkako lana izan zen. Orduan pixkat momentu hori ikustean azkenean nire erantzunkizuna, neukan lan horren erantzunkizun osoa, ez? Eta horriek ere beste leku batean uzten zaitu, eta, interesgarria izan zen ikustea, nola manejatu horretan. Eta, bai, konfiantza eman zidan, baita, ez? Horrelako proposamen ezoikoak, bota alizateko, eta jarraitzeko, bai, dantza lantzen. Han bakartasun hortatik edo, 2024an, lehen aipatu bezala, aintziraren, arte eszenikoen kolektiboaren sorkuntzara, hemen Garazi Gorostiagarekin batera abiatu zenuen bide bat. Ez dakit, aurreko urteko esperientzia ark eraman da, edo bestelakoetan kolektibotasunetik aritu zinelako, zerk eramaten zaitu eta zergatik edo ze momentutan egiten duzu match hori Garazi Gorostiagarekin. Egia esan, Garazi urte,
ez dakit 2020an ezagutu nuen, ja Bilborantz etorri nintzenean, eta, bueno, ordundik lagunak izan gara, eta gara. Eta orduan match hori ja eginda zegoen. Kontua da, urte hauetako gure lanetan, beste artista eta lagun batzuekin kolaboratu izan genuela, baina elkarrekin ez genuela ezer egin, eta hortik abiatu zen. Elkarrekin zer egiteko gogoarekin. Nolakoa izaten ari da esperientzia, ze dagoeneko 2 urtetxo betetzera zoazte, okerezpa naiz, kolektiboaren sorkuntzatik. Galdetuko dizut ere, pixkat Genoveva Ferroziderekin batera aurkeztu duzuen lan horren inguruan, baina lehenago pixkat nolakoak izan dira 2 urte hauek, eta pixkat kolektibo bezala ere bilakaera nolakoa izaten ari den. Lagunak garen ez gero oso erraza da. Oso erraza da, ze azkenean lagun batekin batzea, ikustea zer nahi dugun egin, probak egitea elkarrekin. Azkenean, elkarrekin egoteko eta elkarrekin denbora pasatzeko aitzaki bat da baita. Eta zentzu horretan eman dugun bidea oso modu erraz eta lasai batean izan da. Garatu dugu, saiatu gara garatzen egin ahal izan duguna, baina ez da, izan zer. Ez dakit, uste dut gure kasuan garrantzitsuagoa dela gure arteko harremana eta hor zertzen dena proiektuarekin noraino heldu edo nora eramatea baino, ez? Aipatu dut, lan bat orkestu duzuela Orkonera Lutxana bilduman Genoveva Ferroziderekin. Hemen berriro ere soinuaren garrantzia agertzen da, eta esango nuke soinuaren gordintasuna, garraztasuna, pixkate iaia musika diegetiko bihurtzen da, espazioak berak sortzen duen zarata. Nolako izan da esperimentazio hori, eta nola iritsi zarete proiektua pixkat hemen kokatzera eta Genovevarekin elkarlanera? Bueno, pixkate modu berde. Hemen behintzate Bilbo aldean dabiltzan musika esperimentalaren inguruko artistak, gune horretan oso normala da elkarrekin kolaborazioak egitea eta lan desberdinak egitea, orduan horrela izan da. De repente Joanarekin Genoveva Ferrozide proiektuaren artistarekin elkarbanatzeko, gure aintziraren lan elkarbanatzeko aukera izan genuen eta horre egin genuen beste konposaketa bat. Eta horrela, ez dakit, oso inguru honetan oso normala da. Horrelako kolaborazioak egitea. Aizu, urte berri abiatu dugu, oraindik bagabiltza hemen eztabaidatzen noiz arte urte berri hon eta horrelakoak esan daitezkeen, baina zein dira 2026erako planak, proiektuak edo pixka bate urteari eskatu diozuen egitasmo hauek edo beste hauek gauzatzea, badago plan zehatzik 2026 ontarako izarne? Bueno, orain nire energia eta daukat fantasmataren sorkuntzalan berri horretan jarrita. Eta, pixkat artearen munduak beti dauka incertidumbre eremu oso handi bat. Orduan, 2026 oso luze ikusten dut orain, momentuz hori, bista fantasmataren sorkuntzan daukat, eta gero ikusiko da. Hortik zertu gauza ateratzen diren, aintzirarekin ere, otsailaren 22an daukagu Montehermoson Claustro Sounds zikloaren barruan beste kontzertu bat, eta gerora zer datorren, eta, gero beti bezala, deialdiak ikusten, deialdietara proposamenak bidaltzen, eta non baiten baietz esaten diguten, eta zeintzuk aukera agertzen diren, horren zain. Urteak eman ditzala aitzaki asko proiektuak gauzatu, proiektuak
gozatu, estreinatu, jendearekin birtopatu, eta baita mugak gainditzeko ere, aipatu bezala nazioartean eta Portugalekin harreman horretan ere, ikusi nahi zaituztegulako. Izarne, denbora ere agortzen ari zaigu, agurtu egin bartzaitugu, baina eskertzen dizkizugu minututxo hauek, eta ziur etorkizun hurbilean, aurrez aurre eta kafetxo batekin, hemen bigarren kafe hartzeko aitzakia topatuko dugula. Eskerrik asko eta laizter arte. Eskerrik asko zue, egun hona izan. Berdin, agur. Entzuleok, agurtu berri dugu, Izarne Oiartzabalde dantzaria, baina artestenikoen giroan jarraituko dugu, segituan La Fundizioneko lagunekin egon behar dugulako. Minutu pare bat utziko zaituztegu Xavier Zeberioren Salento kantunekin. Hemen ere elkarlanean eta dantzatik sortutako elkarlanean, Liam O'Manleyrekin, hemen izan genuen Liam bera duela 2 urte izango dira dagoeneko, Juri? Omoa, esan ziguten. Liam O'Manley, egia da. Muxuaren mua hori. Muxuaren mua. Bueno, Xabi Zeberiok eta Liamek kointziditzen dute Amaia... abizena joan zait. Elizaran dantzariarekin, eta hortik sortzen da gerorako elkarlan hau, Liam O'Manleyrekin aritzeko. Salento gozatu eta segituan, bagoaz La Fundizion ingurura. Eta kantu hau Kolonbiako Salento herriari eskainitakoa da. Xabi Zeberioan izan zen bere familiarekin bidaiatzen duela urte 2 edo 3, eta nolabait Kokorako baiaran ardatz kafegilean, eje kafetero delakoan Kindion, Kolombia iparraldea xamarredo, erdi gunean gutxera bera, bertan dago Salento herri zoragarri ederra, eta paisajistika andino oso ederrarekin, bertan inspiratu zen Xabi Zeberio kantua gozatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. صوبي طلع ليليك يا ريت السهر يقول لي وين
وردي فاح ونجومي Bilboko La Fundizion antzokiak urtarrila Palestinan oinarritutako arte eszenikoen ziklo bati eskainita hasiko du. 2026 hau ziklo hori datozen 2 asteetan egingo da, bihartik abiatuta eta 2 ikuskizun izango ditu Foot eta adi hemen, futbolari palestinar bati buruzko benetako gertaeretan inspiratutako bakarrizketa poetikoa da, eta Bitzini 4 interpretez osaturiko muntaia, non dantza eta hitza elkarrekin bizi diren palestinarren erresistentzia memoriak berreskuratzeko, 2 piezak ziklo horri esker ikusi ahal izango dira lehen aldiz Euskal Herrian. لو شمسي طلعت إلا تغيب غربتي Eta ziklonen inguruan gehiago jakiteko La Fundizioneko kide den Borja Ruiz gonbidatu dugu bigarren kafera. Borja, egunon eta ongi etorri? Kaixo, eskerrik asko, egunon. Bueno, aipatu dugu lehen aldiz 2 lan hauek ikusi ahal izango direla Euskal Herrian, bietan, bueno, Palestinar herria erdigunean eta nolabait 2026 urtea abiatzeko, bueno, gaia edo topatu duzue. Pentsatzen dute, bueno, prozesu luze bat dela horrelako lanak Euskal Herrira ekartzea eta batez ere, bueno, jakinik, ez, horrelako lanen atzean dagoen maila Euskal Herrira ekarri eta era berean, guztia nolabait gizarteratzea eta saiatzea, ez, Palestinar herriarekiko atxikimendu horretan guztiak, pixkat zentzu hartzea, ez izan da uste dute apostu garrantzitsu bat urtea abiatzeko, Borja. Bai, hau duela hilabete batzuk komentatu genuen, justo Palestinako gatazka pilpilan zegoen, orain badirudi apur bat ahaztuta daukagula, baina bai, justo 2026 urte hau hasi behar genuen, eta, bueno, arte eszenikoak eskaintzen duten, potere soziopolitiko hori bintzat ekarri nahi genuen, geure aretora, eta hortze, noski, Palestinako gatazka zegoen, eta hortze agertu ziren, bebai arakatzen egon ginelako, 2 ikuskizun hauek, alde batetik antzerkia, bakarrizketa bat, Foot deitutakoa, eta gero beste alde batetik dantza garaikideko beste pieza bat Bitzini. Eta, bueno, bai, konpainiekin hitz egin da, eta lan mortotxo baten ondoren, hemen izango ditugu, eta, bai, ondo datorbe bai gogoratzeko, ez, Palestineko gatazka bertan jarretzen dauela. Nezita orain badirudien, bueno, munduko fokoak beste leku batean dauzela, ez. Bai, zalantzari gabe. Urtarriaren 17 eta 18, bihar eta etzi, larun bat eta igande, Foot izango da nolabait ziklonia xera emango diona, Borja. Ismail Khalidi idazle palestinar libanoarraren, bueno, nolabait benetako gertaeretan inspiratutako bakarrizketa eta hor badago, nolabait publikoak kolpe potolo bat jasotzeko lan bat, azken finean egiazkotasun horrek ere ematen diolako, ez, gordintasun handia lan honi. Bai, horixe da, futbolari baten bizitza kontatzen du, bere desioa, bueno, futbolei profesionalizateko eta munduko kopa irabasteko, baina noski Palestinan jaioa hainbat eragozpen izango ditu eta horien gainean dihardu pieza, oso pieza gordina, baina aldi berean poetikoa ere, beraz, oso sugerentea da bai. Nik uste dute artistikoki hausnarketa egiteko pieza proposa, eta gero gainera izango dugu pieza eta gero bai larun batean eta baita igandean ere, eta baita datorren asteko pieza eta gero solasaldiak izango ditugu, bai konpainiarekin eta baita erakunde aktivistekin, Palestinaren aldeko erakunde aktivistekin. Beraz, emanaldia eta gero solasaldi nik uste interesgarriak izango ditugula, bai artearen aldetik eta baita, bueno, politika eta Palestinaren gatazken aldetik bere. Aizu, Fute lan honetan Ismail Khalidi idazlearen, bueno, bakarrizketa hau, Nurdin Batanek nolabai gorpuztuko du, esan dezakegu, badela dagoeneko, ez da egite, aktore lanetan
izar xamar bihurtu den pertsona bat, eta gainera etorkizunean baduena, beste mugarritxo bat, lan potolo bat eta zuzendari potolo batekin lan egitea datorkiolako. Bai, Nurdin Batan aktorea, zineman ibilitakoa da, Alex de la Iglesiarekin ibilitakoa da, Fernando León de Aranoarekin bebai ibilitakoa da, eta Pedro Almodóvarren urrengo filmean bebai egongo da, beraz. Nik uste denbora honean harrapatzen dugula Nurdin Batan aktorea bai. Hori esan behar nuen, lanari berezko erakargarritasunak kendu gabe, baina norbaitek zalantzarik badu, lan puxka, benetako gertaera oso gordina, eta aktore puxka bat, oso gertutik eta horrez aurre ikusteko aukera bai bihar eta bai etzi esan da bezala. Baina, datorren asterako ere, urtarriaren 25erako, badator beste muntaia puxka bat, Borja, Bitzini, Federica Porello koreografoaren muntaia, hemen, ez dakit testigantza, dantza, poetika, denetarik uzartuko duen lana. Horixe, Federica Porello, Italiako dantzari eta koreografoa da, eskarmentu handiko dantzaria, eta oso pieza berezia dakar, kasu honetan 4 pertsona daude, holtza gainean, dantzari, eta hortze uztartu dute Palestinako poema batzuk uztartzen dituzte eta Palestinako testigantza batzuk, beti gatazkaren inguruan, eta horietatik abiatuta, bai gestua, baita gorputza, objektuak ere lantzen dituzte, dantza garaikideko pieza bat sortuaz, baina non pieza horretan dantzaz aparte, objektuaren poetika jasoko dugu, eta baita, Palestinaren inguruko testu poetikoak bebai. Aizu, Borja, nolabait artezenikoen munduan eta antzerkizalearen munduan La Fundición bada oso areto ezaguna, baina gure entzulen artean, eta batez ere, Bilbo inguruan zaudeten hone artean norbaitentzat despisterik balego, kontatuko dugu labur nondik nora sortu eta iritsi den guganaino La Fundición bezalako antzokia referentziazko bat. La Fundición duela jada, 2026 urte honetan, 40 urte betetzen ditu, eta Laura eta Luke bi pertsonek eraman zuten aurrera, eta berez Euskal Herri mailan eta estatu mailan dantza garaikideari sekulako espazio eskaini zion aretoa da. Gaur egun dantza garaikideaz aparte, antzerkia eta performantzia bebai lantzen ditugu, eta urte honetan, justo Laura eta Luke erretiroa hartu zuten, merezitako erretiroa, eta orain beste 3 pertsona gaude, La Fundición areto historiko eta mitiko eta ederra kudeatzen. Beraz, ilusio handiz egiten digu urte berriari. Euskeraz esaten dugu 11 hitzak zentzu asko dituela, izan daiteke asko, baina 11 ere izan daiteke literalki, eta lehenengo 3 hilabete honetan 11 lan estrenatuko ditu La Fundizionek, tartean dantza, antzerkia, aipatu bezala ziklo berezia, o Palestinaren inguruan urrengo 2 asteburuetan. Hori hartu dugu gaur aitzakia Borja Ruizekin aritzeko, baina Borja, joango gara gu ere, Oiana Maritoren lankidaren laguntzaz, aletzen iritsi ala ere, datozen itzordu horiek, izango duzu, otsailean desaparecer, la fiesta, badatoz, hainbat eta hainbat lan, denakos interesgarriak, eta, baliatuko dugu, ez? Nola baite, etorkizun hurbileko hau ere, hoi guztiak azpimarratzeko, baina momentuz, deia entzule hoi, asteburu honetan eta hurrengoan, Palestinaren inguruko, bi data eta bi lan berezi hauek, Foot eta Bitzini, eta hortxe luzatuko diogu gonbidapen hori La Fundizionera horbiltzeko. Borja Ruiz, mila esker gaur gurekin tartetxau hartzeagatik, eta laizzer arte. Mi esker zuei, placer bat izan da. Agur. Jasmine Hamdanen Nerilla kantu honekin egingo dugu urrengo tarte txiki-txikia 21 segundutan, bagoaz azken ordukoaren bila entzuleok Estudio Zentraletara.
Goizeko 11 bat, ia eta 2 minutu, bagoaz estudio zentraletara, esan bezala azken ordukoaren bila. Lander Martínez, egunon. Egunon Inigo, egunon bigarren kafeko lankide guztioi eta entzuleoi ere. Ostiral honetan, ELA, LAB, ESK, Estilaz eta Martxoak hiru elkarteak aurtengo urteurnaren leloa jakinarazi du. Memoria antolakuntza borroka. Gainera, Zaramagan eraildako 5 langileak gogoratzeko ekitaldi handi batean lanean ari direla, esan dute. Esan bezala, memoria antolakuntza borroka. Da Zaramagan duela 50 urte poliziak eragindako sarraskia oroitzeko sindikatuek eta Martxoak hiru elkarteak adostutako leloa. Horrez gain, urteurnarekin bat datorren omenaldi berezi gisa balioko duen ekitaldi handi batean lanean ari direla iragarri dute. Otsailaren 9an egingo duten agerraldian emango dituzte xehetasun gehiago. Memoria bizirik mantentzeagatik egindako lana aitortzeak bultzatzen dituela urtero Gasteizen poliziak hildako 5 langileak gogoratzera eta omentzera gaineratu dute. Era berean 50. urteurrena ospatzeko kamisetak eta jertxeak salgai egongo dira sindikatuaren egoitzetan eta denda virtualetan, eta memoria kolektiboko ariketa honetan elastiko eta jertxe oroigarriak eskuratzeko deia luzatu dute. Bestalde, zinemaldiak azken edizioari begirako genero identifikazio txostena eman du argitara. Jaialdia sektorearen ispilu den neurrian egoera ezer gutxi aldatu dela da ondorio nagusia. Sail nagusian gainera jaitsi egin da emakume zinemagile kopurua. 2025ko edizioari begira osatu duten txostena eman berri dute argitara eta datuek agerian utzi dutenez, ondorio nagusia aurreko edizioari begira ezer gutxi aurreratu dela da. Txostenean, hautespen batzordeak ikusi dituen 3.200 filmak aztertzen ditu, kategoria nagusietan emakumezkoek duten parte hartzea zehaztuz. Datu nagusia honakoa da, emakumezko profesionalak 15% eta 29% dira batez beste, eta arte zuzendaritzan bakarrik dira gehiengoak. Ekoizpena, gidoia, zuzendaritza eta muntaketa orden horretan dira kategoriarek desorekatuenak. Saileen araberako analisian, New Director saieko orekaren aurrean, saio ofizialean emakumezko zuzendarien beherakada erregistratu da iazko zifrekin alderatuta. Emakumeen presentzia gehien areagotu den saietako bat Made in Spain da, gidoilarien 45%, zuzendarien 43% eta muntatzaileen 42% emakumeak dira. Eta nazioartera begirada azkarra Emmanuel Macronek aurpegia jarri dio Trumpen Groenlandiaren naikeriaren oposizioari, magnatea aipatu gabe kolonialismo berri bat abian dela baieztatu du. La France a décidé de se joindre à l'exercice qui a été programmé et lancé par le Danemark. Europaren defentsa osoki zabaldu behar dela aldarrikatu du, kontinentearen autonomia estrategikoa sustatuz. Horretarako 15 militar bidali ditu, eta itsaso lur eta aireko baliabide gehiago bidaliko dituela aurre ikusten da, Europako beste herrialde batzuekin batera. Trafikoan aipatu behar dugu, ez dagola bestelakorik aipatzeko, lasaitasuna uneotan bigarren kafiko lankidei zuzen dizuegu seinalea. Gero arte. Eskerrik asko Lander Martínez goizeko 10 eta 4 minutu, eta guk aurrera egingo dugu, segituan aurkeztu behar dizugulako, Unai Elordi Hidalgo gurean. All the ride's not fair. Worry man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Come and get a shower, please. Status D, status D. You gotta see how you live. Yeah. Just know what I read. I'm in the front stairs. Take it easy about this, step by step, step by step. The game plays with us. We want you not to make a plan. We want you to feel empty, yeah, if you don't brag, if you don't brag. 2014ko martxoaren 25ean, Facebookek ezustean iragarri zuen Oculus erosi zuela $2.000 milioi truke. Palmer lakiren errealitate virtualeko betaurrekok ikusmin harrigarria sortu zuten. Eta norbaitek mundu virtualaren promesa sinitsi bazuen, hori Mark Zuckerberg
kontua sortu zenetik nik ikusi dudanean 2014ko martxoaren 25ean markatu erosi zuela Facebookek. Hilko zara? Bai, erosi zuela Facebookeko klus esan dut. Hainbeste denbora, bai, egia da. Egia da, segimentu handiena gertatu zela batez ere bideojokoen munduan gatik, ez? Eta beti onda oso tapatuta, eta arrazoi nagusienetakoa izan da beti, erabili behar izan dela ordenagailu bat betaurreko horietan irudi hori errenderizatu izateko. Eta gara, orduan horrek eskatzen zituen, erosi bartzen duen ordenagailu potente bat, eta gaina betaurrekoak erosi bartzen ditun, eta betaurrekoak zian garestiak, eta orduan, hasieran inbartzen duen inbertsioa bideojoko batean jolasteko, oso handia zen, eta normalean bideojokoetan jolasten duen jendea normalean gaztetxo izaten da ez, nik ere jolasten dut, baina, esan nahiet, zu ere gaztetxoa zara elordi. Hori ere egia da. Gehiengo handi horrek bazeukan, nahikoa presupuesto orduan eskaintzen zuen horretarako ezen nahikoa edo gutxienez ez zeuken hainbeste irisgarritasunez. Eta egia da nik ere askotan kritikatu izan dudala errealitatibo hortela ez nion zentu asko ikusten batez ere presioengatik ez. Eta, bideojokoetan ulertu nezaken ez, baina metaverso mundu horretan azkenean bi gauza nahazten ari garelako. Batetik ari gara espekulazioa eta beste mundu paraleloa sortu nahian gizakiaren mundutik, horrek ez daukala zentu asko. Baina baizela interesgarria ulertzea, gaur egunez, gemelo digitalak izaten dira, bikiak. Mundu bikiak sortzeko gaitasun horretan, gertatu daitekela, zuk lanerako ez, elektrizista balimazia ikasteko makinak eta nola funtzionatzen duen, izan daitekela oso interesgarria. Baina, kostatu zaiten ulertzea zertzen inmersitate kontzeptu hori, bai? Eta orain dela gutxi, 2025ko azaroan, Steam plataformak, joko plataformak esan zuen, aterako zituela betaurreko berri batzuk. Bai, standalone izango zile eta gaitasun gehiago. Eta segulako ikusmira sortu dute betaurrekok. Zergatik, Steamek badaukalako sinesgarritasun handi bat, eta ateratzen dituen makinetan beti dagoelako zerbait oso interesgarria, eta normalen prezio nahiko ona izaten da, ezta? Horra nik esaten hon. Eta zergatik ez probatu zertaz ari diren inmersibitateaz ari diren, ez? Hemen daukadan txatxarro edo Oculus bada, da, berez, metak esaten zuena erabiliko zela metabertsoan. Hau da, metak sortutako MetaQuest 3, ez? Eta lehenengo aldiz jarri nituenean, zuzenean, begietan jarrita, esan nuen, ez? Eta atzo probatu nuen, Katalini jarri nizkion betaurrekoak, eta esan zian, Baina egia da, segun nola erabiltzen dan, ez? Hasierako momentu horretan daukazu sensazioa, eta jarriko dezue, begitan jartzen dezue, eta mugitzen dezue burua, eta ematen du benetan hor barruan zaudela, ez? Naizta jakin virtuala dela, ezta? Baina bai gertatzen dela, segun zen mugimendu iten dituzun, cyber sickness eta zitzeiten egia modu, nik ere bizi izan duetela hori, ez? Hasten naiz mugitzen, eta nola mundu virtualen mugitzen ari naizen, eta ni ez nago mugitzen mareatu iten naiz. Eta nik uste horrelako gauzak bain dutela pixkat atzea bueltatzea, ez? Behar dula desarrollo puntu bat. Orduan, geldik balimazade, orain ikusiko dezuen bezala, geldik balimazadete super guai ikusten da dena, eta gaina animazio superpolita daude, eta ikusiko zeate zuen burua ikusiko dezue. Gero ere nahietik ustea zuek, zuen hanketara begiratzea, bai, eta ikustea ez dauzkaz duela hankak. Guatzen zeate, bere garaian ere, hitz egin dontaz, ez? Mark Zuckerberg zeuken arazo handiena zan, zure eskuak bai trakeatzen ditula, eta ikus aldituzu edo zure mandoa, baina zure hanketara begiratzen duzu, eta lurra bakarrik ikusten duzu, ez da beste zer ikusten, ez? Orduan, badaude, detaile ezberdinak, baina bai egia dela, oso ondo lortutako gailu bat dala, bakari funtzionatzen du, ez du beti behar, ez, ordenagailu bat renderizatu izateko, bateriak nahiko ondo aguantatzen dio, eta sonido espaziala daukan, ez, nolabait, munduarekiko pertzepzioa galdu egiten duzu. Orduan, bietako batek probatu nahi bali niko bain, lehenengo, ez duzu probatu. Bai. Eman segundo bat ikusteko berdena ondo da. Zagoza bat kontatu behar dit, nik entzulei probatzeko gogotxu nago, ze gauza bat kontatuko dizuet. 2016an, hau da, duela 10 urte, Microsoftek HoloLens atera zuenean, nik Microsoften egiten nuen lana, eta egokitu zitzaidan. Microsoften lan egiten zen. Bai. Hoi ni guatzen ez, santura. Bai, baina hori izan zen, Kalifornian? Ez. Ez, hemen. Belgikan hori da. Bai. Han egiten nuen lana, eta HoloLens izeneko betaurreko batzuk sortu ziren Microsoftek, eta egokitu zitzaidan kazetariei erakustea, eta gonbidatu genituen kazetari batzuk erakusteko, probatzeko, eta
eta oso politia izan zen, prozesua, orduan bai, lehenengo harremana izan zen horrelako zerbaitekin, eta gogoan dudana da, sekulako harridura. Saltzen genuen etorkizuna balitz bezala, eta 2022an Microsoftek HoloLens proiektua alde batera utzi zuen. Eta esan zuen, HoloLens 2 ekoizteari utziko ziola, HoloLens 3 berez bazetorren, baina esan zuten bertan bera uzten zutela, eta pixka bat alde batera geratzen zirela betaurrekoak nolabait. Baina beste enpresek jarraitu dute betaurrekoak lantzen, eta nik 2016tik ez dut besterik probatu. Egia da, bideojoko mundua dala gehien arrakasta izaten ari dena, azkenean inbertsietate horren barruan hori da atentzioa gehien egiten duena, baina ikusiko dut zertatzen. Esango jazu, zein dian zure sensazioak, bai, jartzen dezunean espazioarekiko referentziarik ez dezun ez deukiko, emango izkizut 2 mando eta eskuak mugituko dituzu eta zure eskuak mugituko dira. Zure eskubitara begiratzen dezunean ikusiko dezu zurea batarra eta eskuak mugitzen bali dituzu, ikusiko dezu zukiten dezuna dituela momentu horretan. Da mundu borobil bat, ez dira mugituko, porque ez nahi mareatzea, bai? Beste egun batean, nahi bazue, karrikot portatila ikusteko ze ikusten ari zareten, eta jarriko dizuet mundu bat nun benetan mareatzen duen ikusteko zuek ere, zenolako, hau da, adibidez, jun prezipizio batetara eta bota zuen burua. Eta ea nola sentitzen zareten. Ni atzoa egiten nintzen, probatzen, botan nintzen, baina benetan ematen du sensazio eroritzen ari zean. Gaur ez da eguna bakarrik probatzeko eta ikusteko ea zenolako sensazioa ematen dizuen hori jartzerakoan, ez dakit ajustatzeko ikuste baldin badezu ezin dezula ondo ajustatu, aldituzu zuzenean horrela lehenengo jarri, eta gero ja kolokatzen dituzu zure erara, kendu aurikularrak, eta gero emango izkizu mandoak. Bueno, orain txari dira, Goiuri eta Unai. Goiurik, igual mikrofono bat hurbil dezakezu zuen gana gauza kontatzeko, eskuan hartu dezakezu bestela, saiatuko nahi zau gure streamingen ere kamaraz erakusten. Bestela nik hartuko da mikroa. Hori hartzeko osorik hartu harko duzu igual. Edo zure hartu bestela. Erori egiten zaizkitu eta horrekoak. Erori egiten zaizkitu. A ber, hemen dagoezu mikrofona. Ze ikusten dezu. Ez que erori egiten zaizkit. Ajustatu dituzte? Bai, txene, nago izut segundo bat. Hemen ari dira, ajuste lanetan, eta ni bien bitartean entzuleok, zuei, hau, kamaraz erakutsi nahian. Vale, oso ondo. Ikustezu izpilua, ikusten dezu zure eskubita, bidatu zure eskubita. Nere eskubita? Izpilua da? Bai, izpilua dago. Zure gura ikusten dezu, Bai, joi, arroxa daukat. Bai, da, sortu da, nagabatarra. Zuk ere mikrofon horbildu nahi, hitz egiterakoan. Berdina, mikrofonatekin biok egin dezakezu. Eta, gero justu aurrera bidatzen duzuen, ikusiko zu hiri bat. Hiri bat, bai. Oso futurista. Bai, baina fijatu animazioetan. Unai mikroa. Fijatu animazioetan. Su artifizialak daude. Hemen aurrean daukat, ez dakit zer da, estralurtar bat, edo ontzi estralurtar bat bezala. Han bukaeran badaude etxeak, eraikinak. Zure eskuak mugitzen bali maituzu, nola natural ikusten zu mugitu lasa eskuak? Eskuak ikusten ditut, besoak ikusten ditut, eta esku batzuk ikusten ditut. Eta bain, begiratu zure hanketa. Unai mikro horbildu, begiratu zure hanketa, hori da? Nik itzuliko izuete. Hankak dituzu, Goiuri? Ez, oinak ez ditut ikusten. Lurra ikusten dut. Kamiseta daukat. Mareatu zea inungo momentuan? Ez. Hori zen Goiuriren beldurra. Gaur goizean ere pegilekuan alankidearekin esan dugu, ez? Nola Unai Elordik, errealitate virtualaren girorretan murgildu bargintuen eta Goiuri beldur hori bazuen. Egia da, kasu honetan, indela estazionarioa badezpada, beste momentu batzuetan ikusten dugu gauza aurreatzen dela, noizik eta behin, igual proiekture hartu, objektuak hartu, bota, eta edo zuen burua, esan dakoa, ez? Prezipitio batetik bota eta ikusi, ea ze sensazioa daukazuen. Bueno, Inigo, igual zuk ere probatu nahi duzu, Nahi gabe eman diot zerbaiti. Ikutu du Goiurik, ikutu beretzen tokian. Bueno, orain Unai ari zaio okulusak kentzen, ze Goiuri? Oso sentsazio arraroa da. Oso sentsazio arraroa da. Inigo ikusten zen duen horrez, konfiguratu espazio jartzen zuna, bale. Indezuna izan da, jarri dezu... Estralurtarrari eman diot nahi gabe. Hori da, bale, eman. Estralurtarra ez Goiuri Inigo zen, diote mendik txatean. Kaso honetan gertatu dena izan da, realitatea ere agutuko kontua da, beste mandoa be.
Mendikatera eta... Menabilu nahi, bi mandoak hartuta. Da pixkat lioa, Hemen eman da, berriro, bueltatu beharko ginateke... Entzuleok, hau nahi gauza xelebra izaten ari da, nik hemen ikusten ditut. Bai. Bi pertsona hauek experimentatzen. Inigo, probatu nahi dituzu? Bai, jaske. Vale. Jantzitzaket kasko hauek, irratiko kaskoa jantzita dauzkadan bitartean? Ez. Bai? Hori da. Jarri begiaren aurrean, ea zuri zer iruditzen zaizun esperimentu hau. Entzuleok, gari nahiz, jartzen. Opo. Olo. Ze ikusten duzu, Inigo? Guau. Flipatzen ari naiz. Kontuz mikoak ere, porque gero espazioarekiko daukazun... Pertzepzio aldatzen da bai, mikroa jotzen ari naiz bestela. Grabatu diezazuket bideo bat Inigo gure Bai, noski. Instagramen jartzen. Bueno, nik ikusten dut. Guau, eski ez da bukatzen hau, barkatu, badirudit 80 urteko pertsona bat, errealitate virtualeko kasko bat jarrita lehenengo aldiz bere bizitzan, baina bastante flipatzen ari naiz. Bueno, nik ikusten dut, hemen, nire esku ez dut ikusten, ez lasai, hor ezkerraldean ikusten dut alako erlaitz moduko bat, arroka eder bat, bertan lore gorriska batzuk ikusten ditut, hemen daukadan zuaitza, oi ama, ui... Oi. Orain eskuak ikusiko dituzu. Haze susto, bai, orain eskuak ikusten ditut, nahiko esku arraro dauzkat. Nahiko esku arraroak dauzkat dira. A ver, non daukat mikroa barkatu. Ala, mareatu naiz. Hor ikusten dut zuaitz baten kolore aldatzen ari dela, lehen gorrizka jarri da, uste dut nahi pasadenean, orain berdea dago. Hemen bi palmondo, antxe errota bat, eta oso herri politia, izan ziteken pixkat getaria, eta han arratoia, bakarrik eraikinen estiloa badela pixka bat Europa iparraldekoa, edo, bueno, pixkat Alemaniako gazteluen estetika hori hartzen duena, baina bestela, hola pixkat itxaso ondoko muño horretan, hemen justu ibaia itxasoratzen da, eta pixkat eskubitara etorrita hemen ikusten dut. Horizon Central, conoce personas y explora mundos, hori jartzen dut. Hemen daukat, horrelako nabe espaziontzi txiki bat, eta parean skyline bat. Ez da gainera skyline konkretu batean oinarrituta dagoen. Ez dakit. Bidatu zure eskubita. Osa, giratu hain digeio eta izpilu bat ikusten. Hori naiz ni, ilarroxak hori. Hori da. Horra mugitu daiteke. Oso ondo? Kontu ze paretera begira zaude orain, gure paretera begira. Hemen atzean berriz, baulako eraikin bat, eta bai, nahiko oza... Xelebre, hau, eta orain nik hemen gauzak egin nitzake unai, berez, orain ezkara hasiko baino. Estazionarioa jarri zuet, badez pada, ikusten detenean poliki hartzen diozula trukoa honi. Ui, sartu naiz beste pantalla batean. Ara bestea. Hemen eskubitan daukat ordenagailua jartzen duena. Ez dago internet konexiorik, baina orain ispilu hemen gertu daukat. A ber. Igo, segundo, Zure jostaio. A ber, oso divertidaria, baina... Eskerrak jarri duzun estatikoa, bestela bai, zora ibeatzeko modukoa. Gero egia da, hor badauzka horrelako jokuetako gatillo horiek ez, muitzen dianak ez. Zuk zure eskuak ikusiko zenitun hor badia geziak dianak bezala. Horri aurreak amaten diozunen beste eszenariotan mareatu iten du. Orduan, jungo ikusten... Ari naiz estralurtarrekin harremanetan. Aztertu zure errealitate mistoa. Hori da, Jumba! Wow, Marten nago. Barkaia zue, baina Marten nago. Eta orain, irratian nago? Bukatu da? Bale, baina dizuna realitate mistoa sartu. Orain ikusten duzu irratia eta seguramente interfazeak zure aurrean, ez? Bai. Hori da, realitate mistoa ditzen zaiona. Esaten zutena... Ate zai hortik, fuera. Konfiguratu zure espazioa. Eskuak horla mugitzarekin, aurrean ordenagailu bat daukazu. Hemen nik ikusten dut mikrofonoa hemen, bastante ondi ikusten da. Bai, baina oain beak bai ikusten dula kanporaka. Orduan espazioa. Bai, neurria ondo hartuta daukat. Argo juri? Hola jotzen bai, ez nirgo juri tiro egin. Aizu? Bueno, beste hon baten, bezuek erkizoidia jokua prestatuta eta dena, azkenean, oain azte bali magiak gauza guztiago egiten, ez egiten, zulea galduko da, gaixoa, eta beste batean, saietuko naizela egiten da, beta horrekotan Inigok edo Goiurik ikusten duna pantalla batean ikusi, eta jendeak gutxienez YouTubetik edo ikusi alizatea mundu horretan, zertan ari garen, nola ari gara muitzen, eta horrelako sensazioa. Baina bai, nahi nuena ulertzea gaur gehien bat zen, ulertzea inmersibitate kontzeptu hori eta betaurreko hauek egiten dute paraleaje efektua oso hasieran behintzat ez lehenengo aldian da, oso, erakargarria. Oso impresionantea da, bai, ikaragarrizko impactua sortzen du.
orain doket pixkat espazioaren kontrola galduta. Mikrofonoa begira... Igual Mark Zuckerberg hoi pasa zitzaion. Begira da bera ere. Probatu zituenean, ez? Pixka bat fokoa galdu dut orain. Bai, eske dauzka lente batzuk eta azkenean, gure begia ez dago horren ohituta, ez? Eta ez bali badezu denbora pasatzen duz, zure begia entrenatzen, sufritzen da. Horregatik esaten dizuen ikerkuntza hori, cyber sickness kontzeptu horietan, eta ikusteko gian teknologiaren adopzioaren falta ere izan daitekela, edukiak sortzerako garaian ere, jendea mareatzen dela, eta horrek azkenean adopzio kontzeptu horretan batzerak abotatzen duela, baina bai egidala, inmersibitate kontzeptu hori, ulertzen dizula bakarrik kaskoak gaina jartzen zenituela, eta horzan gehien bat nire helburua. Beste batzuetan etortzen naizenan horrelako kasko batekin, beste probatxo batzuk ingo diteu, ez? Eskalatzea adibidez edo interakzioak berak ematen duen sensazioa, ematen du gauza bat hartzen ari zehala benetan. Zuk ematen duzu gatilloari, hartzen duzu katxarra, bota egiten dezu, eta ez dugu, ke guai, ez? Eta gauza guzti horiek, ez? Human Computer Interaction, ez? Ikerkuntza lerroan, eta oso interesgarriak dira. Eta batez ere, aukera aukitzea, hor dagoela, beste gauza da, ez dela izango agian adimen artifizialak eman duen mundu hori bezala, baina gutxienez divertigarria bada. Hori, ez? Hori zalantzarik gabe. Erabat. Zalantzarik gabe. Eta honek ditu eszenatoki infinitoa den hitza baino asko, ez? Guk nik eszenatokiren bat sortzea eta zuek erabiltzea nik sortako eszenatokiren bat, azkenean zuk edozin mundu virtual sortu dezakezu eta ona bota. Ordenagailutik ere bota dezakezu zuzenean, ez baldin badua ontatzen, gero jokuak ere dauzkate, errealitate areagotuan iten dana zure espazioa, ez? Ondo mapeatu, eta gero hor oinez ibiltzen zea, eta hor bai ez ziala mareatzen. Baina ez zaude, zuk tiroa botatzen baldin badezu, pareta ikusten da. Eta gerturatzen baldin badez zerbaiten kontra, ja abisatzen dizu kontu zibili, golpe bat hartuko duzu, eta gitu hor, bai, asko dago, ez, probatzeko, ikusteko, eta ezakit, divertitzeko behintzat. Indiokarrek esan du arrazoi inigo, oso guapo dau ikuste, hau, ji. Ezakit ironia zari zen, nire nintzera gauza kontatzen. Indiokero oso tipo modernoa da, igual probatu ditu okulusak, ez? Haizan diteke, bai. Gero jarriko dugu Instagramen Inigoren bideo bat, beta horrekoekin. Irakurri dut, 2024an 20 milioi saldu zirela. Beraz, jendeak etxean badauzka. Kalidadez, hauek 550 euro balio dute. Eta bere garaian, eta zuten oferta bat, 300 eurotan saltzeko. Eta, 300 eurotan hau oso ondo dago, bai. Kontua da, gero badaudela beste batzuk, ez? Adibidez, Applek atera zituen batzuk, ezagit, 3.000 eurotan, hori jendea ezagit prest dagoen, ez? Gero ere bai, gauza bada igual, agian bideokotan jolasteko, interakzio azkarra izateko eta grafiko ez horren honak, eta gero, lanerako edo simulazio mundurako erabiltzen dira beste betaurreko batzuk, ez? Orduan, merkatu egon badago. PlayStation bosta dala azkena, hori 500 euro inguru, 600 euro ingurun dago? Hori da, baino badauka ere, bere betaurreko tipoa badauka, kontua da zaudela lotuta PlayStationera. Kasu honetan, honek eskaintzen dizuna da, desarrollatu izateko gaitasuna handia. Eta gaur egun edo zeinek zerbait berezia egin nebelin badu errealitatea areagoten edo, Meta momentu hauetan nahiko indar sartzen ari da, eta, ikusko da, zenbat eginoko da, baina badaude gauza oso interesgarriak indaitezkenak, ez bakarrik ez mundu inmersibo guztiz inmersiboa entoki batean, baizik eta ere errealitatea areagotu batean, ez, bain dela gutxi neurozirujano batekin hitz egiten nahi nintzen, esatezian, eske gaur egun existitzen dira, betoreko batzuk, zu operatzea zoazen momentuan, pertsona dago, bere resonantzia sartzen zaio, eta laguntzen dio pila bat, inzisioa egiterako garaian, prezisio gehiago izaten, gutxinez, zibestela okerka egiten dute batzutan pantaila baten begiratuta, eta zaiagoak izaten dira, ez dira horren naturalak izaten, naturalizazio hori bilatzen, ez? Batez ere, gareuneko operazioetan non, ez, azkenean zehaztasuna horren garrantzitsua den, beha kontatzen, esken, guri horrelako gauzak erreztu diezagukete pila bat, eta oso motibatua ikusten ditun, azkenean, ikusten dezula, medikuak ere nahi dutela teknologia ikusi, ze askotan karreran ere ez dituzte ikusten, ez? Benetan zenbat lagundu diezaketen nolako gauzak, eta iruditzen zait oso mundu interesgarria bai, ni oso sartuta nago adimen artifizial eta konputagailu bidezko ikusmenan, baina mundu virtualak ere nahiko lotuta daude, orduan ni oso pozibizinez.
eskerrik asko, unai. Tortzagatik gurera betaurreko hauekin oso divertigarria izan da. Ez gara zorabiatu, hori zera inagok esan duen bezala gure gaurgo izan aipatu dugun gure beldurrika haundiena, eta oso interesgarria. Zorabia daukazen, zorabio nahiko txarra da, ematen du, mareatzen zela, benetan, kotxetik aterako azina bezala, ez, birapia dauzkentoki batean, eta zezu, wow, ze naiz ondo zen, ez da ditu ezer gertatzen, ez, baina sensazio bat oso inkomodoa da, bai. Zertarako erabiliko nituzken nik orain nire kasu propiora ekarrita, egoistamente, nola, orain etxe aldatu nahi zen, eta egin behar ditudan obra txiki batzuk, betaurreko hauek jantzi. Ikusteko nola geratuko lirateke gauzak. Zure sukaldeko baldosa horri, urdinergi, hola, nahiko mate batek, ze ondo egingo lioke. Irudikatzeko, ez, betaurrekoak jarri, eta etxetik paseatu, eta ikusi nola geratuko litzaken etxea obrak egin ondoren, horretarako erabiliko nuke gustora nik. Posible izango zen, kontua da, esan genezake altzari hori sortuta marko loekela, eta plataforma guztia atzetik, osea ez dela bakarrik betaurrekoak, baina bai. Posible izango zen, noski. Ta gainera, esan gizut, realitatea ere gotuan jolasteko horrelako betaurrekoekin, oantxe bertan zure etxea da, festa bat, zer dena libre da. Egia da. Zer zaren kontra txokatzen. Egia da. Baize, jolaste malimaen zu horrelako realitatea ere gotutako joku batean, mailak eta dena, osea, esan, ni adibidez ez, hor daukagu gela bat, eta horretan daude ordenagailuak, eta mailak eta pareta, eta mailak eta dena ulertzen ditu, eta orduan, igual, monstruito bat mailaren gainean jartzen da. Eta zu mugitzen zea, eta mailaren gainean dago. Osea, kontzeptu oso, aldatzen dizu realitatea pila bat. Goza hauek, nigo. Nik pixkat flipatu dut, bai. Banekien horrelako gozak egin ikusitut, baina pixkat azkeneko aldiz horrelako antzeko zerbait probatu nonetik igual urte batzuk pasa dira, eta aldatu da teknologia asko, bai. Entzuleok, Unai Elordi Hidalgorekin aritu gara azken minutuetan, Oculus izena dute hauek, ezta? Dia Meta Quest 3ak dira. Horantxe bertan esango nuke salduenak. Hauek, 500 bat euro bali dituzu? 550 euro. Entzuleok, jostaiotxo bat, ezbentxa. Getaria alemaniar bat ikusteko aukera ematen dizutenak esaterako. Unai Elordi Hidalgo, mila esker eta datorren erarte. Bai. Entzuleok, Ondora eta Idoia Esurmendiren arteko kolaborazio hau euri urrengo minutuetarako, eta guk oraindik gai mordoa zuekin elkar banatzeko. Marraztuko lorez hiri zuri beltzeu lazare ateratzea posible ez denean ondora bidean zainduko duelkar dugu elkar. Ez da errezame etxegitea ohe horren gainean zein atzapar luzeak dituen
diguten urtea Horen beste negar Jada malkorik ez dela Eskuan mozten dituzten Oroitzapenen artean Salba daiteken zerbait Aurkitu nahiean Zu baita nolabait Salbatu zaitzakena Norbera zenbatzea Gauza askorren artean Ezagutzen ez dena Falta motatzena diguten urtea Horen beste negar Jada malkorik ez dela Eskuan mozten dituzten Oroitzapenen artean Salba daiteken zerbait Aurkitu nahiean Zu baita nolabait Salbatu zaitzakena Salbatu zaitzakena Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sarkuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Leherketa bat, txirrina, bileteak, bilete asko, txakur bat, mimo bat, lapurreta bat. Zer gertatu da? Edo, hobesan da, zer pastu de? Ba ez dakigu, baina laister deskurrituko dugu, badatorreta hilbeltza, Euskal Nobela Beltzaren astea. 2026ko hilbeltzaren 19 hasi eta 25ean bukatuko da aurtengo edizioa.
Eta erratsaio hontan novela beltzaren oso zaleak garenez, edizio honen inguruko nondik norakoak ezagutu nahi ditugu eta horretarako telefonoaren bestaldean daukagu Ainara Urriza, egunon Ainara. Bai, egunon. Zer gertatu da? Zer pastu de? Zer gertatu? Hori, ze pastu de, hori da... Guk ere buruari ere esaten duguna, ze pastu de, Edo ze pastuko den ere, esan edo zelduen astean, askin ongi esan duzen bezalaxe, hilbeltzaren, novela beltzaren nola betere astea dugu, eta bideo horren edo aurtengo leloari dagokenez izan zaitez testigo, esan nahi du orduan. Jakituko ze pastu den, helduen astean baztanera hurbiltzea besterik ez dago. Bada, ja, edizio batzuk badaramatzazu, eta badator aurtengoa. Asko aldatu da hilbeltza jaio zenetik aurtengo ediziora? Egia esan aurtengo 12. edizioa izanen da, niretako lehendabiziko edizioa izanen da, hilbeltzakide gisa bezala, aurtengo estraineko ze izanen da, eta egia esan, aldaketa askorik ez da izan du, Iloidea aski landua izan da azkeneko 12 urteetan ere, eta egia esan aurtengoari dagokionez eta formatuari dagokionez, azkeneko urteetan ez da haunitz aldatu ez. Eta nola iritsi zara kontatu badaiteke zu hilbeltzaren mundu ontara? Begira, beti izan du naiz literaturtzalea, eta, ni berez, ez naiz baztandarra, berez Imozarra naiz, Eraso herrikoa, Nafarroan kokaturiko eskualdekoa, eta, hainbat azkeneko 9 urteak baztanen bizi naiz, baztanen eman ditut, eta beti hilbeltzako ekimenen zorrinetara joaten nintzen, bai asteartean, astenazkenetan, edo asteburutan egiten ziren ekimenen zorrinetara hurbiltzen nintzen, eta joan den urtean, horietako batean, luzatu egin zidaten gonbidapena eta santzidaten. Elduen urtean, Ainara ja, hilbeltzakide izan zaitezke, eta gurekin batera ja antolatzea, eta esan nion zergatikan ez. Eta orduan, horrengatikan nola baitere aurten, estraineko zarituko naiz hilbeltzakide bezala. Eta, gonbidapena dut ere lankidea Maitane dut, eta, Maitanek nola baitere beti animatu nau, nola baitere bertaratzeko eta parte hartzeko, bai. Zure lehenengo edizioa izango da, ekimenaren 12. Astelena urtarriak 19 izango da lehenengo hitzordua. Guillem liburuaren inguruan ariko zarete, ze orain aipatuko dugu, hilbeltza beka ere, sortu zenutela, eta hilbeltza bekaren arira, Amaia Apalauzak irabazizuela, eta berak, Guillemen itzulpena egin duela, eta horren inguruan ariko zarete. Aski ongi esan duzun bezalaxe, beka, antolatzen den beka hori, Baztango Udalak, Hilbeltza Elkarteak eta Txalaparta Argitaletxeak elkarlanean sustatutako euskal literatura beltzan eta nolabait ere murgiltzeko, edatzeko eta euskaratzeko beka sortu zuten Hilbeltzakideek 2017 urtean, eta txandaketzen da, urte batean sormen lan bat nolabait ere premiatzen da, eta hurrengo urtean itzulpen lan bat txandakatuz, ez? Aurten ez, hau da, 8. bekaren ondorioa, ez? Gaztelenean nolabait ere izpide izanen dugun lana, 8. hilbeltza beka izanen litzateke, Amaia Paulazak eskuratu zuen sari hori, itzulpen lan bat da, Nuria Kadenesen lan batena, Guillem liburuarena, eta hori arratsaldeko 7:00 izanen da Arizkungo medikoaren etxean, hori izanen da, asteari asteko eta osmenta emateko izanen den lehendabiziko hitzordua, bai. Bekak, agian entzuleren bat daukagu bekara izen emateko prest dagoena, eta orduan, haizu informazio gehiago ere emango dugu, esan bezala urtero antolatzen duzuen, beka bat da, eta urtengoa ere, okerrez banago, zabalik dago. Bai, hori da. Aurtengo beka 10. nolabait ere saria izanen da,
Erran bezala, deialdia ja dagoeneko astelenean ateri zen, urtarriaren 12an atera zen, eta martxoaren 16 artio izanen du EPEA, norbaitek nahi izanez gero lana aurkezteko. Zer izanen da? Itzulpen lan bat da, Friedrich Dürrenmatten das Westergem liburuaren lehendabiziko 2 kapituluen lagina aurkeztu beharko dute, edo du pertsona horrek, beka nola bitere, bekaren hortan sartzeko, ez? Aipatzeko, aurkezteko EPEA izanen da martxoaren 16a, eta deialdia ja eginda dago, eta nolabait ere, nondik norakoak jakin nahi izanez gero, bai, Hilbeltzako webgunean sartu zeroz, hor daude nolabait ere, oinarri guztiak, bai. Orduan gure entzuleak animatzen ditugu, badakit idazle eta itzultzaile finak ditugula gure entzulen artean, beraz, animatu zaitezte, Friedrich Dürrenmatten, das Westergem lagina itzultzera, eta agian, urrengo Hilbeltzaren edizio batean, horren ariko zarete Hilbeltzako kideekin, beraz, gure entzulei gonbita botata, baina, aipatu dugu itzorduetako bat, asteleneko itzordua, baina gehiago ere badituzu, hau ez da egun bakarreko festa, eta adibidez, 21 asteazkenean, Ernesto Praten Muga Utxien Hegalak, novela berriaz ariko zarete, eta larun batean, Amorante Frantsesa, Haize Beltza, eta Azpijokoa Azpiazun, aurkezuko dituzue. Novela beltzaren astea da, baina novela beltzak ere askotarako ematen du, eta liburu hauek bata bestetik oso ezberdinak dira. Bai, esaterako aipatu duzu bezalaxe, asteazkenean urrengo itzordua izanen dugu, hori arratsaldeko 6etan Anizko elkartean izanen da, eta bertan Ernesto Praten Lurra, Larru eta Larra trilogia nola bitere esten du lan honen bitartez, ez? Muga Utxien Hegalak liburuaren bitartez. Aurretikan novela beltzari eta trilogianen barnen Telleria eta Gero Zer liburua edo nelizateke, eta Mendekoaren eskubidea bigarren lana, ez? Eta orain honetan, hor ateratzen da novela beltzaren nola bitere lan bat, baina gero, aipatu duzun bezalaxe, larun batean, arratsaldeko 4etan, Uxu Herrik aurkeztuko ditu 3 idazlen hauen 3 lanak, hau da, Morante Frantsesa, Haize Beltza Amaiur Eperrena, eta Iñaki Ronsoreren Azpijokoa Azpiazun, ez? Eta aski ongi esan duzun bezalaxe, novela beltzaren barnean ere, hain ezberdinak diren lanak aurki daitezke bertan, ez? Gainera bertan, larun batean erratzun, bazkaria izanen da, eta, txartel gutxi gelditzen dira, baina, nahi donarendako, Hilbeltza bazanen abildua@gmail.com elbidean eskatu dezakete edo ditzakete bazkariak, eta animatzen ditut entzuleak, hurbiltzera, eta nolabait ere, Hilbeltzaren nondik norakoak, edo berotasun hori egun horretan edo egun horretan goten dena, horretaz disfrutatzera, ez? Ez dago bakarrik itzordu hori, beste itzordu batzuk ere badaude, larun bat baino lehen, ostiralean ere arratsaldeko 7etan Iruritako gizarte bilgunean, oraindik izengabe filmaren proiekzioa eginen da, baita Nerea Pagola eta Zigorretxe besterekin solasaldia eginen da, ez? Eta nolabait ere teknikoki eta beraiei dagozkien hainbat ataleak landuko dira, pelikula edo filma ikusi eta ondoren, bai. Hemen gauza serioak lantzen dituzu Hilbeltzan, bazkariare aipatu duzu, zenbat du seriotasunetik eta zenbat du festatik aste honek? Bai, denetarik. Aipatu dudan bezala, formatu eta, ekimen edo gauza ezberdinak egiten dira, eta liburu aurkezpen batetik hasita ere itzuli beltza bat egitera ere gonbidatzen duena, honako ekimenak. Eta, larun batean ere, goizean, hori bazkaria izateaz gain eta bazkalondoan liburuen aurkezpenak egiteaz gain, ostiralean, larun batean goizeko 11etan, Arizkunenean Kulturetxean, Elizondon, maien buru bat egonen da, Baske Noir edo Euskal Nobeltza izen burupean, Bea Salaberri eta Ingeru Epaltza egonen dira bertan,
Reyes Ilintzetak gidaria izanen dutelarik, baina, bueno, hemen landuko dena, edo saiatuko dena da, askotan Euskal Novela beltza, badakigu zer ez den, baina zer den zehazki zaiakiten, ez, batzuetan. Eta maiz, aditzen ditugun Euskal Noir, edo Txapel Noir izendapen horiekin sobera identifikatzen ez garenez, definizioaren bat lortzeko helburuarekin elkartuko ditugu mai bueltan, bi idazle, aipatu ditugana biak, Bea Salaberri eta Iñigo Epaltza, eta nolabait ere Euskal Nobelaren beltzaren inguruan gehiago sakontzeko aukera izaten dugu mai inguru horretan, bai. Ze interesgarria, nola, esango zenuke osasuntxu dagoela Basnoar edo Euskal Novela beltza benetakoa, ez? Aipatu duzu batzuetan etiketa hori jartzen diotela eta ez dela, baina horrela benetako Euskal Novela beltza osasuntxu dago? Esan genezake, aurten, urtero osatzen da Euskal Novela beltzaren zerrenda, eta hori larun bate arratsaldean ere batzen da mai baten gainean aurkeztu egin diren liburu guztiak, ez? Ikusi alizateko, edo norbaitek erosi nahi izan ez gero, badu eskuratu beste nonbaiten, baina ikusi dugunez, aurten, bereziki, izugarrizko zerrenda dagoela, bai. Egia esan, osasuntxo dagoelakoan gaude, bai. Ze ondo, poste naiz, aitortu behar dizut ni novela beltza zalea naizela, baina aldi berean oso pertsona beldurtia naizela, eta liburuak irakurtzen ditudala, edo pelikulak ikusten ditudala giro ontakoak, eta gero ez dudala lorik egiten, eta zuk aipatu duzu, itzuli beltza izango dela igandean, eta nik ikusi dut erratzuko kanposatutik abiatuko dela, eta galdetu nahi nizun, oso beldurtiak garen ontzat lekua badagoen, edo hobe ez barin bagara gerturatzen. Ez, dudik gabe urbiltzea. Itzuli beltza aipatzen den eta beldurra eta hori dela eta hori igandean izanen da, esan duzun bezalaxe, goizeko amiketan, abiatuko da, erratzuko kaposatutik, binon itzuli beltza arront polita da, benetan ze hor kontatzen da bertako istorio bat, nolaitere antzeztuta, direna bar, eta egia esan arront polita izaten da, barnean sartzen zara, eta ematen du, istorio baten barnean parte hartzen duzula, bertako istorio hori zatika eta toki ezberdinetan kontatuta, ez? Eta, niri behinpin ikaragarri gustatzen zaidan ekimena da edo jarduera da, horren barnean sartzen zarelakoz, eta hor gure Aitziberre, gure kideak nolabait ere kontatzen du bertako istorio bat, eta, fikziotik ere baduena, baina hori ez, nola doan, eta gero toki batzuetan antzeztuta egoten da, musika egoten da, eta ondoren, nola horren barnean ere sartzen altzaren nahi izan ez gero, ez? Historiaren barne haitzen entzuten eta bizitzen hor narratzen dena edo kontatzen dena, bai. Jo, ze bolilla. Aipatu ditugu liburu aurkezpenak, mai inguruak, zinema emanaldiak, itzuli beltza. Ez dakit zerbait geratu zaizuen antolatzekotan, edo badagoen beste zerbait aipatu ez duguna oraindik, ze haze egitarau potoloa? Bai, geratu zaizkigu pare bat gauza aipatzea, ez? Larun batean, Bazkalondoan, aipatu da bezalaxe liburu aurkezpenak izanen dira, baina horren ondoren, iluna barrean, izar bat eskuan izaneko susmagarrien gaua, antolatzen da erratuko osatu den barna jostetan. Joku baten bitertez, nola baitere ere, bertaratzen diren artean harremanak estutzeko, goxatzeko eta jostatzeko, aukera izaten da susmagarrien gauan ekimenean, ez? Eta nola baitere, izar bat eskuan izena duen bezala, omen, eskuan izanen dugu olako izarra, ez? Normalki zeruan izaten dira, baina guk larun batean eskuan izanen dugu izar hori, eta jostatzeko aukera, eta nola baitere, erratzuen barna, ostatu argitzen joateko aukera izanen dugu. Eta gero, igandean janola baitere hilbeltzari akabera emateko, mairu antzerki taldearen eskutik, arratsaldeko 7:00 Iruritako gizarte bilgunean, pinpili pausa horiak emanaldia izanen da bertan.
antzerkiaren pixkatori nondik norako la pixkate hurbiltzeko, Mugako estatua da Pinpili Pausen benta, eta Maritxu bertako nagusita langilea da, ez? Sua piztu da inguruko mendita basoetan, eta suak inguratu du estatua, eta isolaturik gelditu da Maritxu bezala, bertan dauden bezero guztiak ere. Orduan, ere erakargarria izan daitekeen antzerkiman handia, emanen digu Mairu antzerki taldeak, larun bat igandean markatu, atzeneko emanaldi gisa bezala. Ze ona, segulako egitarau puska, ez dakit aipatu dituzun gauza guztetatik zein gustatu zaidan gehien, baino zoragarria, zorionak eman behar dizkizuegu, Hilbeltzako kide guztioi hau antolatzeagatik, eta zorte hon, badatorrelako esan bezala Hilbeltza, eta entzule guztiak animatu nahi ditugu, behintzat kuskusiatzera webgunean, eta hastia badute, animatu daitezen zuen gana ospatzera. Sartuz gero Hilbeltzako bai gogunean, bertan duzu zehazturik informazio guztia eta beharrezko guztia, eta aipatu nahiko nuke, badakigu Euskaldunok orain abenduaren 28an pizkundearekin hasi ginela, eta Hilbeltzak nolabait ere piztutako su erraldoi horrekin ere nolabait ere sugarrori mantentzeko, helduen astean izpide euskara eta novela beltza izpide dutelarik, joanen gara guztatiak botatzen urrengo pizkundeari begira, eta nolabait ere gure hizkuntzari beharrezko argia mateko asmoarekin, ez? Eta hoxe, gure ekitaldi guztiak euskara gutxian egiten dira, eta nolabait ere baliabide euskarri eta formatu ezberdinetan, bai. Ze ona, mila esker gurekin telefono bidezko kafe virtual hau hartzeko tarte hartu izanagatik, eta izango dugu zuen berriro ere eskerrik asko, Ainara. Zuen mila esker eta gobidatzen zaituztegu helduen astean, baztanera Hilbeltza gozatzera. Eskerrik asko ondo izan. Aio. Entzuleok, azken minutuak eguerdiko 12etarako eta gaurko saioa eta aste hau amaitzeko, baina oraindik artestenikoen agendari heldu behar diogu, bixi gainera. Zer aipatu genuen atzo bakarrizketak modan daudela, puri-purian daudela, eta asteburuko agenda hartu ezkero topaktuko genituela hainbat hitzortu, eta alaxe da, gaur bertan Ane Lindane Azpeitiko San Agustin kulturgunean egongo da bere bakarrizketarekin. Aitatxo Ermuako antzokian, hau ez da bakarrizketa, baina mentxe beste hitzordu bat zuentzat, Ermuako antzokian 8:00 bi ume hil zitzaien familia baten benetako historia da, Telmo Iruretak zuzendu du, eta sekulako itxura ona dauka. Aita ikusteko aukera izan nuen pasaden astean, eta orain Etxerri Aranatzeko kultur etxean egongo da, hau bai, badela bakarrizketa. Arratsaleko 7:00 izango da. Hori da. Eta Vaginaren bakarrizketak Irungo liburutegian 8:00, hauek ospetsua da, famatua da obra hau, eta interpretazio hau oso interesgarria dirudi honek. Ainhoa Etxebarria, Itziar Urreta Bizkaia eta Intza Alkainek defendatzen dute Eba Enslerrek sortutako lan hau, eta bide luzea egin duen lana, eta pixka nolabait berreskuratzen ari dena. Zarautzko modelo aretoan ere, arratsaldeko 8:00 feriantes antzerki mutua. Barrake jomenaldi bat, eta baita gure historiari ere, eta joan den astean gurekin izan zen Asier Ormazak, eta Joseba Paolazak gorpuzten duten trajean doaingo Bastero kulturgunean arratsaldeko 7:00. Gaur eta bihar Azkoitiako Bastartxon ere, arratsaleko 7:00 igandean, Aretxabaletako Arkupe kulturetxean izango dira, hauek ere, 7:00 beraz, 3 emanaldi, asteburu honetan, estreinu osteko goraka da hoiek. Eta gure Joaneteak, hau ere, aspaldi, pabioi 6 ikusteko aukera izango da, baina aspaldi, nolabait, aipatzen... Euskal Herritik ari dira bueltaka, eta ez baduzu ikusi, korri ikustera, zerak izan Mikel Laboa dela gure izar handietako bat, eta Laboaren omenez egindako emanaldi hau ikusi behar duzue, bai, ala bai.
eta lana Zumaiako zelai Arizti aretoan izango da gaurko beste emanaldia. Arratsaldeko 8:04 biharko egunari begira, larunbatari begira, Loreen hizkuntza Barakaldoko antzokian arratsaldeko 8 izango da, eta Lorcaren obra bateko itxaropenen gaia abiapuntu hartzen du, 21. mendeko maitasun harremanak jorratzeko eta nola aldatu den ligatzeko modua edo, pixkate erdigunean jartzeko, beti ere umorea erabiliz. Ugaitze Alegria eta Ainoa Etxebarriaren bakarrizketek osatzen duten ikuskizuna, esango dugu, umorezko ikuskizuna, umorezko bakarrizketak, Mungiako Olalde aretoan 8 tongola izanarekin, eta baita, desobedienteak ikusteko aukera. 1888, makrosumarioan edo oinarritu, handik unibertsitate giroko bidea egiten du eta handik nolabait mundura, Getxoko Musike Barrin arratsaldeko 8 Maria Goirizelaiak idatzitako lana, eta hor Aiora Enparantza eta Miren Arrieta dira protagonista lan bat elkarbanatzen dutenak, bien artean egiten dute hau, Inigo Azpitarte, Clara Badiola, Kepa Arrasti eta Omar Somaik osatzen dute, Fernando Bernues eta Mireia Gabilondok zuzentzen duten lan hau ni ere ikusteko aukera, Igorreko Lasarte horian. Lasarte aretoan markatu, arratsaleko 8 eta Zorretan Durangoko San Agustin elkargunean, arratsaleko 7, hemen Miren Gaztainaga oso erdigunean, Iñaki Irastorza eta Javi Barandiarenekin batera, matrimonio edo harreman baten krisiaren inguruko lana. Frankopo Leon, geuretik sortuak bekatik eratorritako lana, aurreztanialdea Plentzian, Euskal identitate edo identitateak aztertu nahi dituen antzez lana. Markina Xemingo Barinagako elizan, 6:30 eukaliptuz, sekretuen basoa Donostiako Kursalen, arratsaleko 6, hau lan nahiko esperimentala da, esperientzia bisual eta musikala, dantza eta musika nolabait etengabeko bakar hizketan jartzen dituena, eta larun bata amaitzeko badu horre beste lan bat ere, hain zuzen ere, Izeba Txirrita, Astigarrako Herribera kulturgunean, arratsaldeko 7 igandean Larrabetzuko ludotekan, arratsaleko 6:30, eta hauek ere, geuretik sortuak bekatik abiatutako lana suposatzen dute, 1936ko altxamendu frankistan hasitako bidaia oinarri, memoria kolektiborako ariketa. Eta bisi-bisi, eguerdiko 12 gainean ditugu eta ja, iganderako Etxea Hiriburu, hau ere, geuretik sortuak sustatutako lana, aurre estreinaldia izango da, Nor naizen baneki, Oñatiko Santana Udal antzokian, R&J R&G Errenteriako Niesenen arratsaldeko 7, Bilboko Arriaga antzokian Bereterretxe, Zuberoako eta Gipuzkoako dantza taldeak elkarturik Erdi Aroko abesti ura, Bereterretxeen kantorea abesti ura abiapuntu hartuta, klasikoago, baletetik gertuago nahi duzuenok, Iruñeko Baluarte Auditoriumean arratsaleko 6 igandean Theatre Classic konpainiaren Beltxargaren antzira ikusteko aukera, eta dantza gustoko duzuen ontzako Donostiako Victoria Eugenian arratsaleko 7:00 Iker Carrera dantzariaren koreografian oinarrituta 5 dantzari lanean, The Room Where It Happens. Hauexek gure proposamenak entzuleok, baina berandu gabiltza. Kroketa jatera joan behar dugu. Kroketaren mundu egun zoriontsua entzuleok. Asteburu ona pasa. Gu astelenean goizeko 10:05 hementsi izango gara bueltan oraintxe informazioaren txanda. Naiz irratian zaindu asko musuak. Never wish for a curse so vast and asking God if you make it. Keep calm and bigarren kafea.